Nola bururatu zitzaizun, nola izan zan txurdin honen hasiera? Zenbat urte dazka txurdinek? Lau, bost? Bai, lau, bost. Txurdin izenakin eta ja bizitzarekin, bai. Aurretik nik erabiltzen nun, antzeko monigote bat, ez? Twitterren eta hola txantxa egiteko. Eta, bueno, momentu bat iritsi zen, realak esan ziala, pentsatu haber egin dezakeguna, hau, maskota moduan, nola izango litzateken. Bizitza emateko, ez da? Hoi da. Ona. Eta, bueno, hasieran pixka bildurtuta. Haber nola hartuko zuen jendeak, ez? Hemen, igual, Euskal Herria nolako maskota dela pixkan Amerikarra, ez? Baina arrakasta ondia esan, azkenean. Ba, kiston arrakasta, eta kiston humoria daka, gaina zea laian, zenbat girotzen duen, eta ze polita dan aldi berian, ez da? Dagoen errealeko eskudua, baino bizitza eman da, ez da? Gutxora bera. Nola errealan eskudaneko berezia dan, ez? Ez da armarri tipikoa, ez? Pilota eta bandera eta koroa, horrekin pixka jolastuz. Pertsonaia bat sortzea, Bai, armarria bilakatu ezu bizidun, ez da? Onda. Eta asko kostatu zitzaizun, esan dezu hasieran ja bazen eukala pixka garatuta eta gero forma mandiozu, edo nola izan da historia? Bai, hasieran neukan, hori, Twitterreko binetak eta egiteko, baina ez realantzat, nire kabuz. Eta gero, hori bi urtzea pixkat, bizitza ematea pixkat, zaiena izan zen irudimentxotara pasatzea, ez? Pixkat galdu gabe bere izaera, eta hori lortu genunean, pues, tal cual, más o menos, oso ondarea da. Orduan izan zen, proba errorretzan neon, hasi, asmatu eta aurrea. Bai esko montzizuen oso aldatu berri izan zen nion, edo... Eta ni oso bildurtuta, hori, izan dintzen gana, anoetan olako... Bai, hasi harrera eukiko duen, edo, bai. Claro, gaizkiatatzen bada, pues ya, kentzen dugu eta ya, ez? Baina, claro, nire lagun guztia, nik erabiltzen un pertsola ya, pues, desagertuko zen, ez? Baina, que ba, oso onditzun klubak ebai, ateazun momentua, justo momentu ona ekipoantzat, zelai berria, urte honak dira eta orduan erresago da, ez? Txurdinek Championsen Europan euki digu une oro. Europatik geizten txurdin da honetik, Talisman. Talismana, ona. Eta txurdin izena, zuk asmatutakoa da bai, edo... Ez, nik erabiltzen unean, ez ekan izenik. Orduan... Uste, realak intzula bere udalekutako umei galdetu, proposatu izen batzuk edo entzun umeek nahi zutena, eta nahi ja esan zidatenean, pues txurdin deituko da, eta iruditu zitzaidan izen bat, perfecto. Ez zitzaidan niri bururatuko, txurdin,